adierazi nahi dizuegu Ursuriaga baserria zenaren karobiaren zaharberritzeak sortzen digula poza handia eta badela zoriontasun motiboa guretzako. 1985ean Julian Lizardiren omenez jarritako harrizko plaka berriz ere ipintzea oraingoan Gaztainondo zaharraren ondoan. Eta lehengo testoetan eta bertso zaharretan eta ikusten da Lizardi hil zuten bihozgabeak, hil zuten sinizdungabeak, eta horrela ez. Eta ikatzen bazare testoan guk jaso dugu daukalako importantzia historia aldetik, ez? Ja zaharra da eta hemen egin zan Kriston homenajea. Baina etorkizuneko erronka bat da guretzako azaltzia pixkat historia horren beste alderdia. Bestetik, hemen dago atzian basotxo bat, gaztaina arbola zaharrakin, eta hor egin genuen, etorri ziren bi leitzar eta indio-amerikano bat, Ekuadorko indio bat, eta egin zuten tala kontrolatu bat, etxea pixkat amenazatuta zegoen nolako arbola hundisekin onduan, ez? Orduan egin genuen pixkat eskatu laguntza baita ere, eta hori kimatu. Eta hirugarrena, eta hemen horregatik juntau gara gaur, da karobia berreraikitzearena, ez? Baserrietan egiten zen karelangintza osagarri hau galdu zen bezala betirako galdu aurretik, ez? Eraikina esan dezagun, ez? Auzoan bazeuden beste karobi asko, eta hauetako gehienak desagertu egin dira. Adibidez, Hanbuzarrekua edo Guardikoa. Egin behar hauek lan handia eskatzen zuten, eta gu ez ginen kapa sentitzen egiz esan hori aurrera ateratzeko. Eta horregatik laguntza eske kontaktatu genuen Burdina taldekuekin, eta baita ere Asteazuko udalarekin. Erantzuna oso ona izan zen eta gauzak egin dira. Beraz, eskerritzak besterik ez daukagu karobia altxatzen lagundu diguten guztientzat. Zer dan dana badakigu, edo iritze zaigu badakigula. Karobiak etorri zian Euskal Herrira artoarekin batera, pixka berandu ziago. Artoak kendu zigun gure zonari kendu zigun gozea. Hemen gozea pasatzen gendun. Hemen ezkur urtea balin bazan, ordu nolabaki aguantatzen gendun. Beste gainitzekoan, artoa ekarri zanean, artoa bazirudin hemen lurra hauetan ondo ereiten zala eta emankorra zela. Baina hortarako behartzan lurraren pH-a nolabait ere egokitu. Eta hori karearen bitartez egiten zen. Basarri asko hasi ziren bere karobi zuloak, o karobi labeak eraikitzen, eta pribatu baten. Hoie dia karobi zulo horiek dia askoz zabalagoak. Hemen daukaguna karobi bat da, baina da karobi industrial bat. Ez da karobi edozein tokitan ikusten dugun, urtean behin beteko deguna edo sortuko deguna karea. Hau industriala da. Frantses karobia ditzen zaio, tipo honi. Zagatik dakigu karobi industriala tutuaren gatik. Gio gora jotza animaziate, kontatuko zate tutua dela oso estua. Eta bekaldea baita ere oso estua dela. Orduan, frantses karobi hauek kargatu iten ziren goitik. Harria bota goitik eta baita ere egurra bota goitik. Eta etengabe funtzionatzen zuen. Hemengo karea ez zen erabiltzen lurrak eta gorritzeko ala ditzen zaie, gorritzeko hau da pH-ren kontua. Edo baita ere ez zen erabiltzen ez da ikulduak eta garbitzeko antiseptiko moduan. Hau erabiltzen zen, karea hau erabiltzen zen, zementua egiteko. Oraingo dana daukagu zementi italiani edo hemengo ainorgakoa, hoi zan, azken dian zementua zerra karea eta buztina. Eta karea lortu behar zen. Eta modu hortan, irudikatu behar dezu hau dela labe garai bat. Hemen, irudikatu behar dugu, bazadela 80 bat pertsona, karobi honen egurra. Eta 80 pertsona nola posible. Egurra ekartzen dutenak. Ikatza sortzen dutenak, ikazkinak. Egurra garraiatzen dutenak. Garea ekartzen dutenak. Lehen haitu naiz, zure zenarrarekin da, lehen honen komentatu, noen nun baite izan behar du arrobi bat. Eta gertu, jendeak ez zituen egiten karobiak edozein toki. Osea, materiak izan behar du gertu. Eta bai, badirudi, zizena esan dezu? Murkaitz. Bai? Murkaitz. Eta karobia bertan zegoela. Orduan, kargatu eta harria. Kargatu eta etengabe produzitu. Eta baitare gurdi beharko zian, ateatzeko produzio hori.
19. gizaldian izan uzan gehien bat, horrelako karobien, bun aldia. Frantxesaldekoa, orduan, askotan iruditzen zaigu joa, hemen mendin gaude ez hau industria gune bat zen. Bai? Eta gero, labaderoa, ondorengoa, ezin dugu irudikatu, leixi batoki hori, horrelako industria gune baten, hola izatea. Aldabegan zen duten basarria, eta ikusi ditugu basarri, zilari handiko basarri ez zala. Hemen, zegoen motor ekonomiko bat, nun esan zuen, karobia hemen enpresa nire ondoan jarriko dugu. Hoi dago, historikoki pixkat ikusi dugun eta nahi genuen zuekin konpartitu, zertan ez da karobia luso bat. Karobi gehienak, dia askoz ez zabalagoak, kargatzen dira beti, kono modu baten, eta erabiltzen dira urtean 3 alditan edo, 3 eguneko errealdea, eta atea egiten dakaria. Osea, hemendik diru ateratzen zuten. Hemendik diru asko ateratzen zen. Irudikatu behar dezute. Andoainen badago horrelako frantses karobi bat, eta dana pasa izan du beha Miramar justetu ondain ezela, jauregi azpitik hor tunela bat badago, kontxa eta, adiez, karobia hartatik ateazan karea, uadana rematatzeko. Fijatzen bali mazate, uadana, harri guzti hori dago rematatu da. Eta handik ateazan, hemendik ere, hainbat eraikuntza egite hainbat, nahi zuen, erabilpera egiteko erabiltzen zen. Hoi da, guri iruditzen zaigu gauza polita bat dezutela, asteazun. Gauza polita asko dauzkazue asteazun. Bigarren urtea, bigarrengo ondare historikoa. Gure lana da berreskuratzea, gure lana da ezagutu araztea. Seguro, oain esan dakoarekin, zabalduko dezutela zerbait. Inguruan aizu, hau olakoa zan ezagizer. Ikusten merezi duela. Merezi duela zabaltzea, asteazun, bere ondarea zabaltzea, eta bueno, ezagit, gu deslogo oso gustora gaude, eta datorren urten ere beste ondare historikoren bateo proposatuko dugu, eta gu prest gaude eta laneako gaude. Egunon, da ongi etorria guztiak. Asteasuko udalak beti garbi izan du beste egitasmoen artean herriko ondaria berreskuratu eta zaindu behar duela. Jose Ramonek esan dizuen bezala, aurreko urtean Urniategi errota berreskuratu zen, eta urten gaur aurkezten dugun Urtzeragoako karobia hau. Karobia, Jose Ramonek oso ondo esplikatu digun bezala, bere garrantzi handia izan zuten gure historian, eta ogibide eta artisau teknika bat zian, nekazal munduan garrantzi handikoak. Eguneroko bizitzan beti oinarrizko funtzio bat betetzen zuten. Esplikatu dugun bezala, lekua ere etzan, edo nor leku estrategikoetan kokatzen zian, beti horregidurak eta errazteko. Nei harrigarria egin zitzaidan, Jose Ramonek esan zeanean, karobi honetan, igual 80 pertsona lana egiten zuen. Harritu nintzen eta unkitu nintzen, eta horrek ematen digu pixkat garrantzia lan guzti hauek, burutzeko Burdina taldearen eskulana, borondatea, ezinbestekoa izan da. Baita ere, gure udaleko udal brigadarena, Miguel Mari hemen dugu, eta eskerrak beti horri izaten dalako. Eta gaur egun, Urtzuriaga etxe honetan bizidean Fatima eta Patxi. Beha jarri dute, indarra, eskaera, bultzatu dute, eta honetara iritsiak. Beraz, eskerrak udalaren aldetik denei, eta jarraitu ezagula elkarlanean aurrerantzean ere asko baitago egiteko ondarearen berreskurapen honetan. Zergatik aukeratu zen karobi hau berreskuratzea eta este bat, esan digu Jose Ramonek, baserri gehienetan zirala karobiak oso aproposa bihurtzen dula. Orduan, aprobetxatuko dugu gonbidatzeko gure herritarrak eta kanpoko guztiak ere bertaratzea. Paisaje ederretatik aparte baduelako historiak garrantzia. Eskerrik asko.